jakin dugula, orain dela 2 aste, SESak 463.000 eurotan gaz putzutan esku hartze lanak eta ekoizpen eta mehatze lanak egiteko laguntza tekniko eta aholkularitza kontratuaren esleipena egin duela. Antza, SESak eta Eusko Jaurlaritzak berez, Armentia 2 proiektua eta Arabako beste proiektu batzuk gaz putzuak irekitzeko berrektibatu nahi ditu kosta ala kosta. Arabako Foru Diputazioak Araba 2050 urterako karbonoan neutroa izango den lurraldea lortze aldera klima Araba 2050 egitasmoa iragarri du aurten. Eta plana idazteko lanen kontratua ere esleituta dago. Beraz, diputado nagusia, hau guztiz kontraesankorra da alde batetik, ezin da gure ustez gaz putzuen proiektua abiaraztea 2020 urtean, eta bestetik ergai fosilik gabeko deskarbonizazioaren aldeko estrategia sustatzea. Honez gain, atzo bertan jakin genuen, Ana Oregi Gasteizko zinegoziaren ahotik, Eusko Jaurlaritzak Gasteizko udalari eskatu berri diola Armentia 2 putzua erausteko lizentzia. Hau da, ezer egiten espada Jaurlaritza bere helburua lortzetik gertu egon daiteke, hau da, nola edo hala, Arabako lurraldea zulatzen hastea. Eta hau, larria iruditzen zaigu. Ez dago duarik, alderdi jeltzaleak PSren laguntzarekin 2020 urterako gazaren erregai fosilen aldeko apostua abiarazi nahi duela. Eta benetan, arabar bezala eta euskal herritar bezala auzolotsa sentitzen dut. Ez dut ulertzen, Europako beste herrialdeak ari direnean beste estrategia batean, bizizatea lurralde batean, iragartzen duena laster gaz putzuen, gazen estrategiaren alde orain abentura berri bat hasi nahi duela. Hau benetan, iruditzen zait, ridikula eta lotxagarria. Lekuz kanpo, uste dut, 20 urteko aldea duzuela, da, berandu, oso berandu zabiltzatela, ze estrategia horiek, herrialde horiek edo Eusko Jaurlaritza berak ulergarria izan ziteken orain dela 30 urte egitea, energia berriztagarriak garatuta ez zeudenean, baina gaur egun 2020 urtean haste abentura hau, benetan inork ez du ulertzen. Eta horregatik, galdetzen dio diputado nagusiari, baloratzeko, zer iruditzen zaion gazputzuak sundatzeko azterketa proiektua esleitu izana eta SESak duen asmoa gaz proiektuak berrektibatzeko ematen duenez berehala, ez? Eta hau esaten du, askotan gainera esaten duzu, teknikoik kasu inbartzaiela, eta hori dela Bilduren iritzia, baina teknikoik kasu inbartzaiela, goratu barri dizut, esaten dizut, baloratzeko, izan ere, teknikoek beraiek, uhartarazi zuten, txostena egin zutenean, arrisku garrantzitsuak izan ditzakela ingurumenean. Adibidez, aipatu zuten, eta zu jakingo duzu, Gasteizko azpialdean dagoela Zubilako akuiferoa guztiz estrategikoa, EAEko handiena, 72,5 hektometro dituena, eta Gasteiz adibidez zuri gabe geratuko balitz, edo edozein beharra izango balu, balio estrategiko izugarria duena. Tekniko horiek, ohartarazi zuten, arriskutan jartzen dela akuifero hau. Eta arriskutan jartzen dela ere bai, Natura 2000 sarean dagoen adibidez Zadorra eta Zadorraren ur sistema guztia. Eta gogoratu nahi dut ere bai, hau dagoela ere bai, Montes de Vitoria izeneko parkearen eremuaren barruan, eta hori aktibatuta dagoela oraindik, por hori. Beraz, hori dena kontuan izan da, nola baloratzen dezun. Eta bigarren kontua ere, nola baloratzen dezun, erregai fosilik gabeko Arabako deskarbonizazioa bilatu beharko lukeen klima Araba 2020 estrategiaren barruan, gaz ustiaketa lekurik ote duen. Jakin nahiko luke zure iritzia honetaz. Hau da, uste duzu benetan, posiblea dela
Eta serio hartzea, esatea nahi duzula deskarbonizazioari gabe, o Araba deskarbonizazioaren aldeko estrategian kokatuta ikustea, eta erregai fosiliak baztertzea, eta esatea ere berean, orain hasi behar dugula abentura hau, hasi gaz putzuak esploratzen, erausketak egiten, jakiteko gaza dagoen, eta gero baldin badago gaza erabiltzeko. Eta teknikoekin ari gina izenez, gogoratuko dizut, edo esango dizut, Gasteizko udal teknikoek, ingurumen teknikoek, esan zuten honetaz, bere txostenean, esan zuten, entzun ondo. Resulta, cuando menos, contradictorio acometer una nueva búsqueda de combustibles fósiles en lugar de dirigir los recursos y los esfuerzos hacia las energías renovables y la eficiencia energética. Hau esaten zuten Gasteizko udaleko teknikariek. Ez du esaten H. Bildu bakarrik. Gure irudipena gero eta bakartiago zaudetela, zuen abentura honetan. Gogoratu behar du gainera leku horretan gaz putzu bat egon zela, baztertu zela edo itxi zela orain dela 16 urte rentabilidadea, errentagarritasuna ez zeukalako, ez zutelako topatu gazik, eta orain, zatozte berriro, esanez, teknika berriekin, baietz, lortuko dela, gogoratu behar dut, 5.000 metroraino iritsi beharko litzatekela, akuiferoa zulatu beharko litzatekela, eta gainera topatuko balitz, kasu hipotetikoan topatuko balitz gaza, gero horrek ekarriko luke Arabako lurraldean 11 putzu berri egitea, eta beraz suntsitzea Arabako lurraldea, Arabako lurra lautada, eta beraz jakineko nuke zure iritzia, ea prest dauden zuk, diputado nagusi bezala, ea onartuko zenuken lautada zuloz betetzea emango balitz, kasu hori bakasa topatzen dela. Baina gainera, uste dute gero eta argiago dagoela, ez daukala inongo zentzurik, herrialde guztiak, diputado nagusia, beste herrialdeak, horrelako gauzak edo gasarena eta jaurlaritzak ere bai bere garaian, abiatu zuten duela 30-40 urte. Petrolioaren krisia mantzenean, 70. hamarkadan, orduan, energia berriztagarriak orduan ez zeuden garatuak, eta orduan hasi ziren herrialdeak gasaren apostuaren alde. Baina herrialde horiek dagoeneko ari dira transizioan, hori dena baztertu eta energia berriztagarrien aldeko beste estrategia berri batean murgilduta daude. Beraz, zuek 30 urteko atzerapenarekin orain hastea gizarteari esaten abiatu behar dela abentura hau, akuiferoa arriskuan jarriz, eta dirua gainera zulo horretara botaz, benetan ez da ulergarria. Beraz, hori jakineko nuke, bigarrenean kontuko gehiago aipatuko nituzke, baina batez ere guztiz kontraesankorra eta iruditzen zaigu defendatze alde batetik. Erregai fosil gabeko eszenatoki bat nahi duzuela Arabarako, eta berean, momentu berean, abiatzea gasen aldeko politika hau. Hau ez da ulertzerik, eta jakineko nuke beraz zure iritzia honetaz ere. Diputado nagusia.